Beraz, kirolean euskara sustatzeko beste urrats bat ematen dugu, aplikazio informatikoa hau eskaintzen, entrenatzaileek eta ume gazteek euskaraz izateko. Beti aipatu izan dugu erreferenteak behar direla euskeran baita ere, erreferenteak oso garrantzitsuak direla, eta kasu honetan entrenatzaileak dira gure erreferente nagusienak. Beraiek euskaraz egiten badute, beste esparru batzuetan bezala erreferenteak ditugu moduan, gurasoak, politikan baita ere, beste hainbat esparrutan, baina kasu honetan entrenatzaileak beraiek euskaraz egiteko kapaz, gai eta gogoa badaukate, eta horretarako tresna jartzen ditugu martxan, benetan erabilera sustatu eta haunditu egingo dugu. Beraz, Kimet Planning tresna hau lagungarria izan ditekeroan gaude, software informatikoaren barruan dagoen entrenamenduetarako metodologiarekin, planifikazioan eta entrenamendu fitxa guztien euskarazko bertsioa ikusi eta erabili izango dutelako entrenatzaileak.